Trafikoari dagokionez, Behi Zazpiehun eta 11 errepidean, Lutxan Altzaga tartean, Elorrietako biribilgunearen eta Erandioko Behi Zazpiehun eta 35 errepidearekiko bidegurutzearen artean, erabateko mozketak egingo dira gaur gauetik bihar goitzera arte eta EN600 eta 54 errepidean Santurtzen Mamarigako tunela itxiko dute lehenengo porturako noranzkoan eta gero A8irako noranzkoan gaur gauean. Gainera, Behi 600 eta 36 errepidean Zaian, Bolunburuko tunelean desbideratzeak egingo dira eta bihar asteazkena ezingo da bertara sartu. Afekzio guztiak gaueko 10:00 goizeko 6 arte izango dira. Informazio gehiagorako badakizue. Sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia denontzat. Zure kaleak itzaltzen ari direla nabaritzen baduzu, zergatik ez duzu erosten bizirik mantentzen dituzten dendetan? Zure komunitateak aurrera egiten jarraitzea nahi baduzu, zergatik ez duzu erosten zure herriko dendetan? Ingurumenak kezkatzen bazaitu, zergatik bilatzen duzu urruti gertu eros dezakezuna? Bertakoa gogoan izan da, etorkizuna, aurrerapena eta jasangarritasuna erosten dituzu. Hartu gogoan bertakoa. Eusko Jaurlaritza. Bizkaiko merkataritza, oso profesionala, asko daki aholkuak ematen dizkizu eta badaki zer behar duzun. Proaktiboa, berritzailea, produktu eta zerbitzu berriak eskaintzen ditu. Eta oso gertukoa, zugandik gertu, urrats batera eta klik bakarrera. Bizkaiko merkataritza, oso Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Zeuk aukeratu nola mugitu. Deskargatu Mobi Euskadi aplikazio berria. Eta eguneroko joan etorriak antolatzeko behar duzun informazio guztia aurkituko duzu. Edo nola mugitzen zarela ere, deskargatu Mobi Euskadi. Eusko Jaurlaritza. Euskararen nazioarteko eguna da gaurkoa, abenduak 3. Orain dela 75 urte Eusko ikaskuntzak lehen aldiz egin zuen eguna ospatzeko deia. Egun euskararen erabileran aurrera pausoak eman badira ere, Euskal Herriko hainbat txokotan Euskalgintzaren kontseiluak euskara larrialdi egoeran dagoela ohartarazi du eta datorren urtean indarraldi arora pasatzeko deia luzarazi du. Euskararen egunaren arira ordu batak pasata Baionako auzitegi gainera igo dira Euskal Herrian euskaraz herritar mugimenduko bikide eta justizia euskararentzat leloa idatzi dute. Frantziako poliziak atxilotu eta komisarian sartu dituzte. Gorka Torre, Roka eta Intza Gurrutxaga dira bi ekintzaileak Euskal Herrian euskarazeko bestekide batzuk ere identifikatu dituzte ekintza bukatu ostean. Donostiako emakumeen aurkako indarkeriaren arloko epaitegiak erabakitu behin-behineko espetxealdian sartzea Pasaian bikotekidoiaren heriotzaren ustezko egilea hilketa delitu batengatik. 53 urteko gizonezkoa larun batean atxilotu zuten Pasaian, bikotekidoia suzko arma batekin hiltzea egotzita. Gabon guztioi, abenduaren 3 esanguratsua da euskaldunontzat, izan ere gaurkoa da euskararen nazioarteko eguna eta gure hezkuntza egunero erabiltzeko aldarria presente badugu ere euskararen egoera islatzeko erabilgarria zaigu. Besteak beste, gainera urteurren berezia da aurtengoa, orain dela 75 urte egin baitzuen eguna ospatzeko lehen deialdia Eusko ikaskuntzak. Euskaraz bizi, euskaraz hasi. Beita berriz, euskaraz bizi, euskaraz hasi. Euskarari entzun, Euskal Herrian euskaraz entzun. Nahi dugu hitz eta solas entzun, indar berrituta gatoz, lan eta bizita hortarako az.
Ekitaldi ugari egiten ari dira gaurko egunean Euskararen egunaren arira, goizean Bilboko udalaren ekinaldian izan da Xabialo. Abenduak 3 Euskararen nazioarteko eguna gaurkoa eta horren arira Bilboko udalak ekitaldi instituzionala gauzatu du eguerdian. Bertan Bilboko dantza talde guztiak omendu dituzte eta Juan Maria Aburto Bilboko alkateak nabarmendu nahi izan du euskal kultura benetan transmititzen dutelako omendu dituztela eta dantza taldeen ekarpena funtsezkoa izan dela gure hizkuntza bizirik egon dadin. Bilboko udalak ekitaldi instituzional batekin ospatu du Euskararen nazioarteko eguna, Eider Inunziaga udaleko Euskara zinegotzia eta Juan Maria Aburto alkate izan dira bertan, bestelako agintari eta ordezkarirekin batera. Gaurko ekitaldian Bilboko dantza taldeak komendu dituzte eta bakoitzari oroigarri bat eman dio alkateak euskal kulturaren alde egindako lanaren aitortza gisa. Bilboko udalak aurtengo Euskararen egunean Bilboko dantza taldea komentzea erabaki du. Talde hauek euskal kulturaren benetako transmisoreak dira eta euren ekarpena funtsezkoa izan da eta funtsezkoa da. Gure hizkuntza bizirik mantentzeko eta guk bereziki hizkuntzaren zabalkundean burutzen duten lana baloratzen dugu. Bilbon dauden 10 dantza taldeen izenean Gazteriko Uxue Milarrek hartu du hitza eta ondorengo hausnarketa hau egin du. Euskal folklorearen oinarri euskera delarik, honen transmisioa euskararen bitartez egitea ezinbestekoa litzateke. Ez alda euskara gure ondarea partekatzeko tresnarik garrantzitsuenetariko bat? Antza guretzat bada, hemen gauden guztiontzat bai. Baina gaur egungo gizartean euskal folkloreak duen harrera gero eta urrunagoa da. Gizarteak euskal folklorea ikuskizun utz eta urrun bat bezala ikusten du, turistekin gertatzen den bezala. Euskal folklorea herriarena izatetik gutxi batzuen afizio bat izatera Bien bitartean Juan Maria Aburto alkateak gogoratu nahi izan du guztion lana dela euskara balioan jartzea. Ehuntzea guztion lana da, ari-sari, pertsonaz pertsona. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, abestia dioenez. Bilbon ere, bai, hortaragoaz. Ekitaldi instituzionala txistu bandaren emanaldiarekin bukatu da udaletxeko arabiar aretoan. Arratsaldean Euskararen nazioarteko egunaren ekinaldiaren buru izan da gaur Imanol Pradales lehendakaria. Bilbon kokatutako euskalduna jauregian egin den ekitaldian ekintzailetzak eta bolondreslanak euskararen biziberritzean izan duen ekarpena aitortu nahi. Izan du ehuntze komunitate horretan oinarrituta lehendakariak euskararen etorkizuneko bidea elkarrekin egitea aldarrikatu du. Egindako ibilbidearen testigantza Euskararen nazioarteko egunari tiraka, adierazpenak egin ditu pasaden asteburuan Euskalgintzaren Kontseiluak euskal hizkuntza larrialdi egoeratik indarraldira bideratzea aldarrikatu duelarik. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen egunaren arira egindako adierazpenen bidez, euskara larrialditik indarraldira bidea egitea eskatu du. Helburu horrekin, euskararen normalizazioa agendaren erdigunean jartzeko eskatu die erakundei eta eragile politiko zein sozialei. Era berean, helburu hau gauzatzeko mobilizazioa iragarri du 2025ko abendurako. Azaroaren 9an, Helen Europako hizkuntzen berdintasunerako sarearen laguntzarekin, euskara eta euskaldunen larrialdi linguistikoa aitortu zen. Eta norabide hori aldatzeko akordio soziopolitikoa eskatu du Kontseiluak. 2025 euskararentzat eta euskaldunentzat urte garrantzitsua izango dela adieraziz. Kontseiluak emandako datuen arabera euskaldunen 17,5% bakarrik hitz egiten du euskaraz egunerokotasunean. Datuak euskararen osasunaren adierazgarri dira Kontseiluaren arabera. Honen erabilera sozial ahula islatzen dutenak hain zuzen. Hainbat lurraldeetako euskararen ofizialtasun ezak gainera, euskararen aldeko politikak kaltetzen dituela gogorarazi du. Bestalde, azpimarratu dute euskara larrialdi linguistikoan aitortu izana, larrialditik indarraldira igarotzeko lehen urratsa dela.
Honen egoeraren diagnostiko zuzena egiteko eta euskararen normalizazioa eta bizi berritzeko prozesua norabide onean jartzeko. Gauzak horrela, euskararen normalizazioa eta biziberritzea agenda politiko eta sozialaren erdigunean jartzea beharrezko dela adierazi dute, honetarako akordio soziopolitikoaren garrantzia azpimarratuz. Era berean, herritarren parte hartzeari egin diote deia, 2025ko abenduko mobilizazioarekin bat egin dezaten ziklo berri baten abiapuntua bultzatzeko. Euskarak hezkuntzan daukan zaurgarritasunari dagokionez ere aldea dago Euskal Herriko lurralde ezberdinei erreparatuz gero. Hala, Nafarroan zonifikazioa indarrean egonez ezik ikasleek zailtasunak dituzte goi mailako ikasketak euskaraz gauzatzeko. Hori dela eta Gazte Euskaltzalen sareak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko euskara taldeak euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatu zuten pasaden asteburuan Iruñean eginiko agerraldian. Gazte Euskaltzalen sareak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko euskara taldeak elkarlanean agerraldia egin zuten Iruñean, unibertsitatean euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzeko. Euskaraz biziko den belaunaldiak gara dinamika nazionalaren barruan. Bertan, euskaraz ikasi ahal izateko kanpora joan behar izan duten, edota nupen haien ikas ibilbide osoa euskaraz egin ezin izan duten gazteak bildu ziren. Taldeak urte luzez Unibertsitate Publikoa euskalduntzeko borroka egin arren, 37 urte beranduago, oraindik euskarak bigarren edo hirugarren mailako hizkuntza gisa tratatua jarraitzen izaten du bertan. Magisteritza eta gizartelaneko graduak kenduta ezin da beste gradurik ikasi euskaraz nupen. Irakasgai batzuk euskaraz ere egin daitezke, unibertsitateak bermatu gabe, irakasleak euskaraz baldin badaki. Soilik nupen eskaintzen diren kredituen 29% da euskaraz. Hori da nupek ikasle euskaldun hori eskaintzen diguna. Hori apurrak besterik ez. Nupen euskaraz ikasteko dagoen eskaintza eskasa salatu eta Unibertsitate Publikoko arduradunak interpelatu zituzten. Nup euskalduntzeko duten ardura azpimarratuz. Honen arira, Nupeko euskara taldeak euskaraztea antolatu du. Honen guztiaren testuinguruan, Nupeko euskara taldetik euskaraztea antolatu dugu aste honetan urtero bezala. Bertan, Nafarroko zonifikazio legearekin amaitzea, euskararen aurkako jarrera aldatzea, euskara ardatz izango duen hizkuntza estrategia bat ezartzea, irakasleen lan baldintzak hobetzea eta kalitatezko euskarazko ikasketen orokortzea izan dira gure aldarri nagusiak. Egoeraren erantzuleak seinalatu dituzte. Momentu honetan, karguan dauden Patrizia Fanlo kontseilaria eta Ramon Gonzalo errektorea egoeraren erantzule nagusi direla gehituz. Gazteok saretuta gaude, borrokarako grina piztuta eta bidea urratzen jarraitzeko prest. Gure eskubideekin ez dugu atzera pausorik ez eta utzikeriarik onartuko. Eta ez gara hobekuntza anekdotikoekin konformatuko. Nupen 100% euskaraz ikasi ahal izatea gure oinarrizko eskubidea da eta borrokatuz posible egingo dugu. Nafar gazteok gure hizkuntzan euskaraz ikasi eta bizi nahi dugu. Bada gaurkoan Euskal Herrian euskarazeko bi kide atxilotu dituzte Baionan euskararen aldeko pintaketa bat egiteagatik. Ipar Euskal Herrian, Frantziar estatuko erakunde publikoek euskarari ematen ez dioten babesa ezagun dute. Duela aste batzuk adibidez, Emmanuel Macron Frantziako presidenteak tokiko hizkuntzak gutxietsi eta zatitzeko besterik ez dutela balioa adierazi zuen. La langue a été le creuset de l'unité du pays. D'abord de ses textes administratifs, des lois et des jugements prononcés. Elle a été la fabrique d'une nation qui, sinon, s'échappait. Pardonnez-moi de le dire en termes
scandaleux. Pourquoi est-ce faux? Il suffit de regarder un peu l'histoire de notre pays. Il existe depuis, je ne sais pas moi, 1000 ans, 1500 ans, et jusqu'au milieu du XXe siècle à peu près, il a toujours été un pays multilingue. On parlait, selon les lieux, de Corse, alsacien, Euskararen eguna izateaz gain, Nafarroaren eguna ere bada gaurkoa. Nafarroen egunaren testuinguruan, Sarasate pasealekuko foru monumentupean elkarretaratzea egin dute dozenaka lagunak astearte honetan foro elkartu delakoaren deialdiari jarraiki. Nafarroako subiranotasun politikorako topagune eta eztabaida gune plural gisa definitzen du bere buruak. Foro elkartu delakoak gure burujabetasunaren alde da gaurko elkarretaratzea burutzeko erabili duen leloa. Mikel Zabaltzaren erailketaren urteurrenaren ingurumarietan, Jusapolek Zabaltzaren inguruan izandako hitzak gaitzetsi ditu egiari zorrek. Hala, babesa eskatu du memoriaren alde lan egiten duen elkarteak, polizia sindikatuak sare sozialetan plazaratutako gezurraren harira. Pasaden larun batean gizonezko batek bere bikotekidea hil zuen Pasaian, orain gizona espetxeratzeko agindua eman du epaileak. Pasaiako erailketa matxistaren ustezko egila behin-behinean espetxeratzea erabaki dute. Emakumearen aurkako indarkeriaren arloko Donostiako epaitegiak erabaki du genero indarkerian hilketa delitua egin duelakoan. Ertzaintzak aurretik bitan ikertu zuen Ana Leon horren bikotekideoia ari tratu txarrak emateagatik. Pasaian ere hildako emakumeak 2020an salatu zuen bikotekidea eta urruntza agindu ezarri zioten, baina 2 urte geroago artxibatu egin zuten kasua. Bada astearte honetan jakinda halaber 2021an ertzaintzak atestatua zabaldu zuela ustezko hiltzailearen aurka. Ondorioz ikertu egin zuten emakume berak jasandako eraso baten berri izan ondoren, baina ez zuen salatu nahi izan. Bien bitartan astearte arratsaldean bildu da Emakunde bekozbeko Pasaiako elkarte feministarekin, indarkeria matxistari buruzko erakunde arteko protokoloaren esparruan, Leonorren kasuan jarraitu zen prozedura instituzionalari buruzko azterketa egiteko. Protokoloak irekita jarraitzen duela, gaur arratsaldean protokolo horren baitan bilera badago deitua, kasu hontan Emakunde eta bekozbeko elkartearen artean, eta protokolo horren jarraipena egingo da. Ubarretxena bozeramaileak jakinarazi duenez bilera indarkeria matxistako emakumei arreta integrala emateko erakunden arteko 3. akordioan ezarritako prozeduraren barruan egingo da. Bestalde Gipuzkoako Sosarrazakeriako etxeko langileek Leonor lankidearen omenezko elkarretaratza deitu dute abenduaren 4. arratsaldeko 5 Pasai Antxoko San Fermin elizaren aurrean.
Herritarrek mugimendu feministak eta erakunde publikoek gogor gaitzetsi dute Pasaiako erailketa. Azken orduotan, Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak igandeko elkarretaratzean plazaratutako adierazpenek polemika sortu dute Euskal Autonomia Erkidegoko protokolek funtzionatzen dutela azpimarratu baitzuen. Biktimak, Ana Leonorrek ordea 2020an jada salaketa ipini zuen, auzia 2022an artxibatu bazuen ere. Ana Leonorren erailketa matxistaren ondorenean hautsak arrotu ditu Emakunderen hitzartzeak eta mugimendu feminista eta arartekoak kritiko agertu dira. Bikotekide ohiak larun batean hil zuen tiroz Leonor, Pasaiako Eskalantegi kaleko etxebizitza batean. Biktimak baina duela 4 urte ere indarkeria matxistagatik salaketa jarria zuen bikotekide ohi horren aurka. 2022an ordea artxibatu egin zuten kasua. Leonorrek bestalde Pasaiako bekozbeko elkarte feministan ere laguntza eskatu zuen. Se tiene un expediente del año 2020, pero que desde el 2022, por referencias y además en declaraciones y por los servicios, pues es un expediente que se cierra y en estos últimos 3 años no ha habido ningún tipo de intervención en este caso. Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoak eta Euskal Herriko emakumeen mundu martxak ezbaian jarri dute salaketak izan zuen jarraipena eta ibilbidea. Iragan igandean bekozbeko mugimendu feministak ere argi esan zuen instituzio batzuek eskas erantzuten dutela indarkira matxisten aurrean. Porque esto no es un hecho aislado. Esto es el resultado de una violencia estructural que continúa cobrándose vidas mientras crece el movimiento negacionista en muchos sectores de la sociedad y algunas instituciones responden con insuficiencia. Ildo beretik Euskal Herriko emakumeen mundu martxak gogor kritikatu du Emakundeko zuzendariak protokolak ondo funtzionatu duela esan izana. Mugimenduak galdetu du ea zer den ondo funtzionatu duena. Leonorrek salaketa jarria zuen eta indarkeria matxistaren espedientea zabalik izan zuen urte batzuetan. Horren ondoren gizon horrek berak ere hildu Leonor. Mugimenduak dioea nola egin dezaken Emakundeko zuzendariak balorazio hori. Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak azaldu du ezin dela esan instituzioen akatsa izan denik. No podemos hablar de fallo de las instituciones, menos en este momento. Tenemos que tener en cuenta, Emakunde lidera el 3er acuerdo interinstitucional. Nos acabamos de reunir recientemente, el día 28. Se han aprobado muchísimas herramientas que pretenden dar una respuesta actualizada a la realidad actual. Nos toca, desde luego, analizar en más profundidad, que es el trabajo que hacemos desde Emakunde, cada vez que se produce un caso de asesinato. Segurtasun sailak jakinarazi duenez ertzaintzak ikerketapean du kasua eta astearte honetan aurkeztu dute gizona epaiaren aurrean. Euskal Herrian gizonezkoek gauzaturiko sexu eraso eta gainerako indarkeria matxista salatzeko Instagram kontua sortu da. Espainiar estatuan Cristina Fallaras kazetareak martxa jarriko mugimenduari jarraiki, figura publiko zen gizonezko anonimoen kasuak plazaratzeko plataforma da. Hainbat kasu nabarmendu dira dagoeneko, tartean Donostian musika teknikari gisa aritu izan den eta ICG inizialak dituen gizonarena.
Euskal Autonomia Erkidegoko osasun zerbitzu publikoan emagin falta dagoela jakinarazi zuten atzo arlo profesional honetako langileek Gasteizko legebiltzarrean. Hala Euskadiko emaginen elkarteko hainbat ordezkarik Osakidetzan 10.000 emakumeko 3,81 profesional dabiltzala jardunean salatu zuten, Europa mailan zifra ia hirukoiztu egiten delarik, alik eta 9,1 emaginetara ailegatzen denaren arte. Enplegu datuei erreparatuz, Hego Euskal Herrian 2015 langile berrik eman dute izena gizarte segurantzan. Datu onak dira, baina iazko azarokoak baino apalagoak. Euskal Autonomia Erkidegoan behera egin du langabe kopuruak eta 603 langabe gutxiago zenbatu dituzte. Nafarroan berriz gorazko joerarekin jarraitu du eta 95 pertsona gehiagok geratu dira lanbarik. Eusko Jaurlaritzak ez du auzitegi gogoren erajoko Arabako mastiak sor marka atzera bota zuen epaiaren auzian. Globo Banaketa enpresan lanean dabiltzan raiderrek kontratua izango dute hemendik aurrera eta ez dira autonomo gisa arituko, erabakiak legea betearaztea soilik suposatzen duela ohartarazi du lab sindikatuak. Beste alde batetik, azpimarratu nahi dugu soldatapeko banatzaileak izatea legea betetzea baino ez dela. Eta honek konfirmatzen diguna da, enpresak bazekiela orain arte legez kanpo ari zela. Beraz, bi galdera sortzen zaizkigu. Zer gertatuko da orain arte Globon lanean egon diren langileen eskubideekin, eta ea zer gertatuko den orain arte sortu diren sor guzti horiekin. Nazioartean, Frantzian badirudi Michel Barnier lehen ministroak ez duela karguan gehiegi iraungo. Izan ere, gizarte segurantzan gauzatu beharreko aldaketak dekretuz onartu nahi izanak haserrealdia sortu du oposizioko alderdietan, bai eta Fronte Popular berrian, baita ultraskuinak ere zentsura mozioak aurkeztuko dituzte. Demain, un budget qui les préserve. Il aura eu le mandat le moins long comme Premier ministre de la Ve République.
Euskal Herrira bueltan, Gipuzkoako bertsolaritza txapelketan, Oiana Iguaran gaiendu zen azken final aurrekoan pasaden igandean. Hala, Alaia Martin eta Beñat Gaztelumendi gisa zuzenean sailkatu da, datorren abenduaren 14an izango den finalerako. Hasieran esan bezala Euskararen nazioarteko eguna dugu gaurkoa, badira Euskararen erabilera eta biziraupena bultzatzeko ekimenak baita arlo publikoan ere. Pasaden astean hizkuntza gutxituen kongresua ospatu zen Donostian eta bertan Euro eskualdeak 2011an sorturiko elkarlanerako erakundeak Euskararen alde egiten duen lanaren berri izan zuen gure berri emaile Udane Arbeok. Euroeskualdea 2011ko abenduan sortu zen lurralde lankidetzarako Europako talde bada, Akitania Berria Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa batzen dituena. Helburutzat Euroeskualdeko eta mugaz gaindiko lurraldaren garapen ekonomikoa, soziala eta kulturala sustatza du, aldi berean lurraldaren barruko trukeak bultzatuz. Horra Euskarak bere lekua eta garrantzia du hiru lurraldeek amankomunean duten hizkuntza baita. Euroeskualdea hiru lujalde biltzen dituen erakundea da eta hiru hizkuntzetan ari den erakundea da. Eta hortako eleaniztasuna biziki garrantzitsua da gure erakundearentzat. Hiru hizkuntzen koexistentzia garatu behar da eta behar dugu kontzientzizatu Euskara dela hizkuntza amankomuna. Eta beraz, hortan ere lan egiten dugu Euskara izan dadin hizkuntza amankomuna eta lujaldeko beste hizkuntzak ere garatu ahal izateko. Euskara hizkuntza zaharrenetariko bada, baina larrialdi linguistikoan dagoela adierazi du Europako hizkuntza gutxituen sareak. Maria Eguiuren Euroeskualdeko kudeatzaileak zenbait datu eman dizkigu. Gutxienez, konsideratzen da hizkuntza bat landiegean dela populakuntzaren ehuneko gehiak ez badaki, ehuneko gehiak baino gehiago ez badaki. Jaten ahalko ginuko egoera ona dugula euskararekiko ehuneko populakuntzaren ehuneko 30 baitaki, baina zenbaki horiek behar dira ere kontekstu batean eman, realitate biziki desberdinak direlako gure hiru lujaldeetan. EAen populakuntzaren ehuneko 36ak badaki euskaraz, Nafarroan ehuneko 14ak eta iparraldean ehuneko 20ak. Beraz, hori bada erronka bat. Baina euskara da hizkuntza amankomuna eta beraz mugaz gaindiko hizkuntza ere. Baina zira antzi behar ere beste bi hizkuntzak, uda frantsesa eta gaztelera, eta gure lana da hiruen koexistentzia garatzea eta hiruak bizi ahal izatea gure lujaldean, mugaz gaindiko proiektuentzat biziki garrantzitsua baita hizkuntza bat baino gehiago jakitea eta beraz eleaniztasuna da gure ardatz garrantzitsu bat. Bada hizkuntza larrialdiei aurre egiteko arnasgune zaintzaren babestearen eta indartzaren garrantziaren nabarmentzen da. Bide horretan Euroeskualdeak zenbait proiektu indarran ditu, tartean euskara sustatu asmoz. Betidanik edo 2015etik Euroeskualdeak badu proiektu deialdi bat, Euroeskualdeko hiritartasuna deitzen dena, eta horretan gutik gora bera 200 proiektu dirustatu dira. Gai desberdinetan, kultura, hezkuntza, gazteria, eleaniztasuna eta giza erronka garaikideak.
Eta azkenean Euskara eta eleaniztasuna oroak proiektu gehienetan da barnean, zenta hizkuntza bada, eta beraz hizkuntzak ere balio du ahemanak egiteko, eta mugaz gaindiko ahemanak ere egiteko. Hola, zaila litaike proiektu bat, baino beste bat ematea argitan, baina izan dugu proiektu biziki politak eleaniztasunaren inguruan, besteak beste askezi proiektua, nun helburua den elbarrintasun bat duten aurrentzat, transkripzio automatikoa segurtatzea euskaraz. Besteak beste, baina gero ere eramaten dugu proiektu desberdinak, Europak mailako proiektuak, eraman ginuen Eskola Futura proiektua, nun helburua zen euskarazko erakasleak formatzea eta euskara ikas dezaten eskola publikoetan euskaraz erakasteko. Beraz, holako proiektuak ere garrantzitsuak dira guretzat, baina garrantzitsuak dira ere hiru hizkuntzako izatea eta bain gainean izatea. Edo nola ere mugaz gaindi jarduteko instituzioek lankidetzan egon behar dute. Guk ikusten dugu badela proiektu anitz hiru hizkuntzen inguruan eta badela proiektu anitz ere euskal gintzaren inguruko aktoreekin eta gu saiatzen gira proiektu horiek sustatzen eta laguntzen. Helburua baita ere gehiozta gehiago proiektu garatzea mugaz gaindikoan. Guk beti erraten dugu berdela beti elkar ezagutza garatu lankidetza garatzeko. Eta beraz, uste dugu arez eta proiektu gehiago izan, eta arez eta gehiago lankidetza azkarra izanen dugula. Bilboko Euskararen etxera etorri da Hamaika Telebista, eta bertako Euskararen interpretazio zentroa ezagutu dugu Jurdanarekin batera. Garaziko herria, Benedikan dadila. Garaziko herria, Benedikan dadila. Euskarari eman dio, behar zuen torno. Euskararen interpretazio zentroa toki bat da Euskarari buruz gehiago ezagutzeko, eta ezagutza hori era divertigarri eta zentzumenei lotuta eta fresko batean egiten da, baina aldi berean zehatz eta zientifikoan. Jakinda espazioa txikia dela, oso era irudimen handia erabili dugu, zentimetro bakoitza edukiz beteta egon dadin. Eduki interesgarri, haratago joatea sortu dezakeen edukia, baina era berean edozein ezagutza mailara egokitua edo interes mailara egokitua ere bai. Euskara jalgia didantzara. Euskara jalgia didantzara. Bertzeak orok izan dira. Egia da, atal ezberdinak planteatu ditugula, hizkuntzaren gaiak atal asko dituelako. Hizkuntzaren inguruan hitz egin dezakegu ikuspegi linguistikotik, baina ezin dugu ahaztu hizkuntza bat bizi duen gizartea, edo hiztunak ere, norbanakoak ere garrantzitsuak dira, eta horrek ere espazio berezia daukate erakusketa honetan, hainbat testigantza entzun eta ikusi ditzakegu pertsonengan euskarak daukan papela eta bete duen pisua erakusten dutenak. Oraingo honetan planteatu nahi izan duguna da, euskarari referentzia egiten dion erakusketa batek edo interpretazio zentro batek
euskara ikusteko, entzuteko, eta haratago joango nintzateke, abesteko aukera ematen duen planteamendu bat egin behar genuela. Horregatik esaten dugu, nolabait, bost entzunekin jokatzen duen erakusketa bat dela. Argi dago, hizkuntza ezin dugula ukitu, baina era metaforiko batean ere egiten da. 2004 urtean zabaldu zituen euskararen interpretazio zentroak ateak lehendabiziko aldiz, bertsio eraberritu aldiz, iazko otsailaren 21 inauguratu zen, ama hizkuntzaren nazioarteko egunarekin bat eginda eta helburu argi batekin, hizkuntzaren bizindarra balioan jartzea. Euskararen Bada momentua euskaldun izatea zarrotzeko, hala adirazi zigun Sugoi Etxarri Euskal Herrian Euskaraz herri mugimenduko kideak iragan astean egineko elkarrezketan. Adi solasaldiari. Hizkuntza larrialdiari aurre egiteko manifestazioa antolatu du Durangon abenduaren 7an Euskal Herrian Euskaraz herri mugimenduak. Egingo dituzten aldarrien inguruan hitz egiteko gurekin ditugu Intza Gurrutxaga eta Sugoi Etxarri koordinatzaileak. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei ere gurean izatearren, duela 45 urte, Durangoko azokan jende aurrean aurkeztu zen elkarte euskaltzalea dan zuena. Beraz, ez da kasualitatea, oraingoan mobilizazio nazionala azokarekin bat ere egitea, ez da? Bai, egia da, ez da aurrenengo aldia Durangoko azokan Euskal Herrian Euskarazek manifestazioa egiten dula. Oain dela 3 urte gintzan azkenekoz baitare azokan testu inguru hori baliatuz manifestazioa. Eta beraz, 3 urten ondoren aurten berreskuratu dugu hitzordu hori. Bai, eta gero sorreran, Euskal Herrian Euskaraz duela 45 urte sortu zen, baina sorreran bere buruari jarri zuen helburu bat, Euskal Herria Euskalduna lortzea. Pauso asko eman dira, norabide hortan, baina, oraindik asko dugu egiteko, eta gero sakonduko dugu pixkat larrialdi linguistikoan ideian eta, baina, ikusten dugu beharrezkoa dela beste bultzada berri bat ematea euskaran aldeko borrokari eta mugimenduari eta, kontestu hortan baita. Bai, esan bezala gainera, 45 urte daramatzazu Euskal Herriera bat euskalduntzera bidean lanean, euskararik gabe, Euskal Herririk ez lelopean ekin zion bideari mugimenduak, gaur egun herri mugimenduaren helburu nagusiak bere horretan diraute? Bai, guztiz, esan dugun bezala, oraindik pila dago egiteko, orain dela gutxi Iñaki Urrebasok egin du pixkatez, Goitiberako analizia, euskararen egoeraren ingurukoa, eta ondorioa garbia da. Euskara ez dago egoera osasuntsu batean, euskara oraindik diglosia egoera larrian dago, eta horrek esan nahi du euskaraz bizitzeko aukera hori erreala izateko pila falta zaigula eta asko borrokatu behar dugula oraindik horta iristeko. Euskal Herriko hizkuntzen arteko harremana gatazkatsua izan da historikoki eta bada gaur egun ere elebitasunean bizi gara Euskal Herrian, nola ulertzen duzue elebitasun hau? Zugoik aipatu diglosia egoera batean gaudela, hemen Ipar Euskal Herrian hizkuntza frantsesa da gailentzean hegemonia dakanak edo inposatzean hizkuntza eta Hego Euskal Herrian espainola. Eta, euskara orduan dago, diglosia egoera batean gaude, non bi estatu daude, hizkuntza hegemoniko batzukin, eta horiek zapaltzen gaituztena. Eta beraz, hori da, elebitasun orekatua askotan aipatzen da, baina elebitasun orekatua berez ez da ideia faltsua da. Elebitasun orekatuan gizarte batek ezin du bi hizkuntza bat beti gailenduko zaio beste bati, eta hori gaur egun ikuste dugu hemen Euskal Herrian, eta beraz, pixkat hori da. Bai, eta gero baitare, aipatu beharra ez, momentu honetan ez dagoela Euskaldun elebakarrik, eta hizkuntza batek bere biziraupenerako lurralde bat non guztiz euskaraz funtzionatzen duen beharra du, eta hori ikusi da historian zehar eta munduko txoko desberdinetan. Eta beraz, ez gaudela egoera orekatu batean eta oso urrun gaudela hortatik ez. Guk uste dugu
elebitasun hori badela modu bat baita ere diglosia egoera hori edo hizkuntzen arteko desoreka hori mantentzeko eta iraunarazteko, orduan uste dugu baita ere hori zalantzan jarri behar dugula, kritikatu behar dugula eta aldarrikatu behar dugula Euskal Herrin euskeraz bizitzeko eskubidea eta nagusitasunez euskeraz bizi behar garela edo egoera hortara iritsi behar garela. Beraz, ezin dugu diglosi hori ulertu lurraldetasunaren egoera ere ulertu gabe. Euskal Herrian euskarazentzat hizkuntzen arteko harreman gatazkatsua bizi gara, gazte izan da ere borroka egin behar dugula uste duzue? Bai, zalantzai gabe, borroka azken finean testu inguruak aldatzea, borroka molde berriak sortu behar dira, eta belaunaldi berriok hortan horri espadio heltzen, horrek eduki lezaken arriskua da, borroka horrek ez jarraitzeko eta horretan gehatzeko, eta noski baietz, Euskaren aldeko borrokande gaztiak implikatu beharra dago, gazteak implikatuta bagaude, hori Euskal Herrian euskaraz gain, gazte euskaltzaleen sarea ere hor dabil, baita ere euskaran kontzientzia hori zabaltzen gaztean artean. Eta, hala ere gazteta ezin da mugatu borroka hau, nik uste gaztiaz gain gizarte osoak eman berdula beria borroka honetan de bai, beste borroka askotan bezala. Eta gero, belaunaldi bezala uste dut importantea dela, jaso dugu azkenan borroka baten emaitza, eta eskolan gutako gehienak edo parte importante bat euskaraz ikasi dugu, baldintza minimo batzuk ikusi ditugu, eta horrek ekartzen duna da neurri baten sentsazio ukitza egina dagoela, eta euskeran egoera salbatuta dagoela, euskaraz bizitza posible da, eta oso urruti gaude hortatik. Orduan, uste dut, belaunaldi bezala baita ere, hartu behar duela kontzientzia zergatik iritsi garen puntu ontaraino, zenbat falta den euskalduntzeko eta benetan gure burutik hasita eta kale eta saretara eta espazio desberdin guztitara euskaraz bizitzeko eskubide hori zabaltzeko eta aukera hori zabaltzeko eta orduan, uste dut hori ere tokatzen zaigula gazte bezala. Bai, gazteak aipatu ditut, gehien bat belaunaldi berriei tiraka, izan ere, hasian aipatu bezala, duela 45 urte hasi zen herri mugimendua da Euskal Herrian euskaraz, baina aurpegi berriak ditu orain zuen mugimenduak, zuek zarete aurpegi berri horien erakusle, eta Euskal Herrian gazteek ere mobilizatzeko plataforma bat ere sortu duzue, borroka egiteko moldeak ere aldatu dira, konta eguztue pixkat gehiago Euskal Herrian gazteok nola egin dezakegun borroka? Hor, gu badugu hor pixkat atzetik harreman sare bat, unibertsitateetako euskataldeekin harreman estuan gaude, gazte euskaltzaren sareekin, ni gazte euskaltzaren sareko parte naiz ere, orduan, hor harreman horietatik nik uste dut ari garela diskurtsoak eta plantamenduak eguneratzen, ari garela borroka molde berriak pentsatzen eta martxan jartzen, horren adibidea da adibidez gaztealdia, dinamika, eta orain beste kanpaina bat abiatu da baita ere euskaraz biziko garen belaunaldia gara, eta pixkat ari gara astintzen, behitik gora, azkenan berria gara, Euskaren aldeko mugimendua oso adinez oso heldua zen, orain dela gutxi arte, eta orain ari gara sartzen, eta horre erronka badugu guzti honi buelta bat emateko eta Euskaren borroka gaztetzeko baita. Eta hori pixkat euskalgintzan ikusten oro har badagoela belaunaldi aldaketa bat, badaudela aldaketa batzuk eman diala eta horrek ate batzuk edo aukera berri batzuk irekitze ditula, batez ere, gaurrengo testu inguruta egokitzeko baita ere euskaran aldeko borroka hau. Gaur egungo testu ingurua aipatuta, konta eguzue, nola ikusten duzu euskararen egoera? Egia da, sentsazio eduki dugula urtetan zehar aurrera aginduaz dela, euskaran egoera hoberantzi joala, eta egia da, bilakaera positiboa izan du dela borroka asko hori esker eta borroka asko eta egitura asko sortzen herri mugimendutik eta euskalgintzatik lortu da egoera bilakaera positibo bat,
baina egia da azkeneko urte luzetan, 10-15 urtetan, estankamendu bat edo ikusten dela. Orduan, bagaude estankamendu baten, eta gaina estankamendu horren barruan, azkeneko urteetan ikusi dugu oldarraldi bat edo erasoaldi bat bizitzen hasi garela, ez? Lehenagotik zeuden mehatxu edo zeuden kontrako indarrek, oain indarra handiago zitzen dute, eta ja lortuta genuen hori atzera botatzen saiatzen ari dira, ez? Diskurtso politikoen aldetik, mediatikoki ere gerozta euskeran kontrako diskurtso gehiago zabalduz, eta epaiketetatik, ez? Epaitegietatik. Orduan, uste dugu oldarraldi horren aurrean bi bide dauzkagula, edo gure helburuak eta aspirazioak gutxitu eta murrizten joan, ez? Eta horrek eramango gaitu estankamendu hori luzatu edo atzerakada batera, edo oldarraldi hori probestu, benetan kontzientzia bat hartzeko, eta horri aurre ginez bizitzeko, biziberritzeko euskaren aldeko borroka eta mugimendua. Orduan guk bigarren horri arroaldia deitzen diogu, eta guk hortara deitzen dugu, ez? Euskalduna deitzitugu arroaldi hortara. Oldarraldi guzti honen aurrean, beraz, arroaldira egiteko deia egiten duzue? Bai, hori da, azken finean zugoik aipatu du, ez? Indar guztiak edo, indar asko dazkau aurka, hor dago globalizazioa, hizkuntza gutxitu ororen kontra da bilena, eta hor oso garrantzitsua da kontzientzia hori hartzea eta aktibazio hori, eta oldarraldi honen edo aurkako indar hauen aurrian kolektiboki indartzia, saretzia eta horri erantzun indartsu bat ematia. Erantzun horren erakusle izango da abenduan egingo den manifestazioa, Durangon egingo den manifestazioa? Bai, hori da. Azkenean, pixkat hemen larrialdi linguistikoa aipatu da, ikusi delako irizpide desberdin batzuk betetzen ari direla, kezka sortzen ari direnak, eta euskalgintza osoa batzen gaitu ideia horrek, larrialdi linguistikoan gaudela, eta euskalgintzaren kontseilua hori lantzen ari da, hori ezaugarritzen eta argudiatzen eta bar. Gu horren parte garen einean, baitare, ideia horren kontzientzian lagundu nahi dugu, eta gainera uste dugu, Euskal Herrian euskarazetik, argi dugu larrialdi linguistiko horren irtenbidea benetan badela gure hizkuntzarentzako estatu bat sortzea, Euskararen Errepublika deitzen duguna. Hau da, uste dugu independentzia beharrezkoa dugula, benetan euskaraz biziko bagara, eta hori mugimendu desberdinen artean egin behar dugula, borroka desberdinen baturatik etorriko dela, baina horren kontzientzia hartu beharra dugula, ez? Gure larritasun horren aurrean irtenbidea hortik joango dela. Eta bai, bada modu bat Durangoko mani nazional hori oldarraldi horri erantzun bat emateko, baino baita ere independentzian aldarrikapen hori kalera ateratzeko, indartzeko eta horren kontzientzia hartzeko. Bai, hori, azken finean larrialdi linguistiko honen aurrian hori, zugoik aipatu du ez, euskalgintzak oroar diagnostiko horretan edo egoera horretan bat ite deula, eta pixkat hori gainditzeko, eta kontseilu ere badabil horretan, hori gainditzeko proposamen bat iteko, eta guk zentzu hortan argi dakau eraikitzen hasi berdela Euskararen Errepublika hori, independentzirako bide hori iten hasi berdeula, eta horretan indarra jarri. Euskalgintza kontseilua aipatu duzuela, urte hontan irakurri ditugu hainbat albiste ez, nola Euskararen kontrako oldarraldi judiziala kaleetan eta izaten ari den, saretu egin zarete, hitz egin duzu beste hainbat erakunderekin, eta diagnostiko berera heldu zarete? Bai, diagnostiko berera baino, badugula adostasunezko oinarri bat, diagnostiko partekatu bat batuz aldaturen bidetik eta ari da egiten momentuz, baina larrialdi linguistikoaren egoera hortan gaudenaren adostasun bat badugu, ez? Egoera larria dela eta gure hizkuntza alarmak piztu behar ditugula, ez? Gure hizkuntzan bizi berritze prozesuan inguruan, hortan badugu adostasuna.
Eta gero nik bai gehituko nuke beste kontu bat ez, oldarraldian ingurun, oldarraldia ez dela fenomeno isolatu bat ez, ulertu behar duguna euskararen ardatzean bakarri, baizik eta dela mundu mailan ematen arien olatu erreakzionarioaren, gorakada erreakzionarioaren variante edo adar bat gehiago ez. Ikusten ari gara nola lortu diren eskubide desberdinen konkista horietan atzerakada plantatzen ari diren sektore desberdinak, eta uste dut seinalatu eta salatzea tokatzen zaigula, momentu honetan oldarraldiaren eragile diren, euskararen kontrako oldarraldiaren eragile diren horiek, ari direla baitare olatu erreakzionario hori indartzen, ez? Eta kasu honetan baditugu bere burua ezkertzat duten alderdiak eta sindikatuak. Orduan, uste dut hori ere seinalatzea dagokigula. Badira, normaltasunera eramaten ari direan hainbat ideia agian ez, ezkerrera ere iristen ari diren ideia agian eskuinekoak direnak. Bai, eta oldarraldi hori ukatzea azken finean, oldarraldi hori hor dago, atzera pauso batzuk orain arte lortu dian eskubide batzutan edo lortu dian neurri batzutan atzera pauso batzuk eragiten dabiltza eta oldarraldi hori ukatzea da errealitateai bizkar ematea eta ez litzake izango realista. Agustia kontuan izan da, beraz, bi erronka nagusi dituzue, bai Euskal Herrian euskaraz bera mugimendua bera indartzea eta bestetik oldarraldi guztionei aurre egitea. Bai, nik uste dut momentu honetan beharrezkoa dela kaleak hartzea, euskaran aldeko borroka kalean ere egin behar da, momentu honetan tokatzen da erantzun sozial potente bat ematea, eta bide hortan baita ere kontzientzia hartzea, gure hizkuntza ez dagoela egoera honean, de hecho, egoera kezkagarrian gaudela, eta frogatzea benetan kalean eta espazio guztietan, baina kalean ere bai, horren aurren badagola herri bat, badagola indar bat guzti horri erantzuteko eta benetan euskaraz bizitzeko autu hori eta Euskal Herri Euskalduna eraikitzeko autu hori aurrera emango duena, ez? Eta mugimendu hori irudikatuko dugu abenduaren 7an Durangon, eta baitaren modu bat erantzuteko gure hizkuntza eta gure herria erasotzen nahi dien hoiei, ez? Bai, eta pixkat gatazka egoera hau, edo zapalkuntza egoera hau ikusarazteko, ez? Kalea atea, eta benetan euskaldunok euskaraz bizitzeko dakagun ezintasuna eta jartze zaizkigun zailtasun horiedanak salatzeko eta ikusarazteko. Indar erakustaldi bat izango da, aldarrikapen eguna ere beraz abenduaren 7 Durangoko azokan egingo duzuen manifestazioa, bada herritarrei esan nahiko zenieken mezurik? Bai, hori, pixkat esan dugunen aritik, badela momentua kalerateatzeko, euskaldun izateaz arrotzeko, eta konplejuak pixka gainetik kenduz, gure herrin, gure hizkuntzan bizitzeko eskubide hori aurrera eramateko ekimen bat eta determinazio bat dugula adierazteko, ez? Eta neurri hortan, norabide hortan, abendu 7ko hitzordua oso garrantzitsua dela, Durangon egon beharra dugula euskaltzale guztiok, hori, azkenean Euskal Herri Euskalduna posible dela sinisten dugulako, eta hori Euskararen Errepublikan bidetik egingo dugula badakigulako edo hori delako gure iparra, ez? Bai, eta askotan egunerokoan oso individualetik bizi dugu borroka hori, ez? Eguneroko oztopua gainditzen, eta horrelako hitzordu batean ikusteko baita ere ez gaudela bakarrik, asko gehala, eta hori, desio deun edo aldarrikatza deun hori posible dela. Kolektiboaren indarra orduan, goraipatu beharra dago. Bai. Guztiz. Bada, xetasunak azalduta, zu mobilizazioaren xetasunak azalduta, agurtzea besterik ez zaigu falta bikote, mila eskerra Hamaika telebistan izatearren. Eskerrik asko zuei. Besterik ez gure aldetik, euskarazko informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian, ongi izan.